Esaten da ETB dela bere etxea, baina nik uste Euskal Herriko etxe guztiak dituela bere. Azken 25 urtean, Ilaski Serrano modu batera edo bestera izan delako gure etxeetako beste bat gehiago. Asmatu baitu eta badakielako ikusten eta sentitzen duena kontatzen, eta gure etxeetara iristarazten. Erronka da, elkarrizketak egitea lanbide duen pertsona bat elkarrizketatzea, eta hori ahalik eta ongien egiten saiatuko gara, hitzetik hortzeran. Gutxi izango dira Euskal Herrian, azken 20 urtetan, telebistan, irratian, zu bezain beste elkarrizketa egin duenik? Plazer hori eta hori eukidot. Azkenien gure lanbidietan ez dagoelako jakiterik gizar zer dauen eta bitu, ondin jomen gauz. Bai. Zein da elkarrizketa on bat egiteko gakoa? Entzun, eta aldala, eta hori oso gauze personala da, besti ondo sentiarazi. Eroso badau elkarrizketatu, nik uste ja hor biderdi eginda dauela ja. Eta ze aholku emango zenioke, saio bat aurkezten hasi berri den bati, kasu honetan niri? Segurazki aholkuek zeuk zeure bururi, zeuk topako txasuz. Nik hartuta dutena da, neure bururi zaten zate bai. Lasai hartu, jakin nondik hasi, da gero jenora iristen gara, nau abentura handi bata. Azkanien, galdetegiko galdera danak ez badien sartzen, inoiz ez diela sartzen, ez da pasaten ezer. Apurtxoek bidea zabalik utzi, eta abentura hori bizi, onduen dako zunegaz. Bagoazen, abentura hortan. Ilaski, esan daiteke zuzarela Euskal Komunikazioaren lau bider laua edo todoterrenoa? Esan daiteke ibilbide oso luzi izan dela, zorionez esangot ganera, oso zoriontsu egiten hauen lana dalako, eta orduan ja ibilbide luziek berez emotentzu gauza ezberdinak eitzeko aukerie. Datorren urtien betekotez nik 25 urte telebistan lanien, eta irratitxi kasi nintzenetik pasari ez beste horren beste, eta orduan, esperientzi horrek emotentzu, ez dakit ziurtasun bat, eta ziurtasun horrek emotentzu gaitasun bat gauza ezberdinak eitzeko. Eta zer da komunikazioa zuretzat? Asko gustatzen berba bat eta kontzeptu bat. Aurkezliek izan algarrelako momentu batzutan, kasetarizek gara momentu batzutan, aktoriek gara momentu batzutan. Irudituten da, lan honetan eta lan honetako gauze politzenak komunikazio hori dela, eta zubilan moduen ulertzen dut. Gauze bat hau pasaten, edo gertakari bat, edo ekitaldi bat gertatuko da, edo auskalo zer, eta zuzara, zure bitartez iristen da hori etxera. Zeuzara bitartekaria hori, jentirik kontateko, eta hori privilegio bata. Eta zure ustez jendeak badaki aurkezle lanaren atzean zer dagoen, ze batzuk pentsatuko dute, hau iristen da, hitz egiten du? Batzuz dakingo da bi, klaro, da bestatzuk ez. Ez da euren zeregin ez dakitzi ebez. Azkanien gure lana da zakitzi zer dauen atzien, eta gure lana da profesional moduen, eta bakoitzak bere ikuspuntutik eta ikuspegitik ikusti ez emate eskaini bitzon atzeko lan horreri, aurreku ederra izateko. Eta 25 urte hauetan gauza asko aurkeztu dituzu, lan asko egin duzu, geratzen zaizu oraindik lanen bat hau gustora egingo nuke, halako saio mota, halako... Geratuko da seguru, gauza asko dauzelako egiteko. Ez dut pentsa inoiz. Hasi nahi lanien, eta urrengo egunezan, eta ez dut pentsa, ez dakot ambizio hori esateko ez dakiz zer egin behar duten. Oso zoriontsu nahi egiten duten aitzen, eta seguru gauze asko dauzela aitzeko, itzen duten aitzen, zoriontasun hori dakot, eta oso betetan hau profesionalki orduen. Egingo etzen nukenik, baduzu? Bai, klaro. Ezin dezan ala ere, hau ez dotingo, holan, hain aldatzen guzelako geu, behar izenak aldatzen dazkuzelako, gauza asko baitzik ez da. Pertsona moduen, ni padakotez marragorri batzuk. Emakume moduen marragorri batzutakotez, nire ingurue babestu bidot, nire inguru zaindu bidot, emakumin eskubideen kontra duen ezer ez dut onartzen eta ez dut egingo, euskaldun moduen beste horren beste. Orduan badauz, herritar moduen eta pertsona modu dakotezen marragorri batzuk, profesionalki be, saiatzen nahiena mantentzen, saiatu ez, mantentza dut ezena. Eta atzera begiratuta, zer ikusten duzu ibilbide profesional guzti hontan? Lan asko, ordu asko, egun asko, urte asko, eta batez be jente
zoragarri asko. Geratzen nahi, ez etu duten jente danagaz. Miluzeren bigarren etapako bigarren denboraldiarekin zabiltzate buru belarri. Zer izan da Miluzi berriz bueltatzea? Bazieran zalantzak eukioteznik pertsonalki, normala zan, Miluza izan dalako, pertsonalki nik esango nuke aurretik jarraitu gendun danontzat gauze oso garrantzitsu bat, amaitu zana eta hor danon bizotzatan geratu zana, bai poz handi bat izan da. Lehenengo egunetik, lehenengo minututik ia zalantza danak usatute, esan du, bai, egin behar du, egon behar gara, eta barriro be topagune bat sortu bidu, Miluzek suposatzen dauen danantzat. Eta zer suposatzen du Miluzek? Miluze da, esango neuke topaleku bat, Miluze da euskaratik sortutako gauze bat, Miluze da geure begizetatik, geure burutik, geure bizotzetik sortu dan gauze bat, eta behar dauz onelakuek telebista batek, behar dauz onelakuek euskal telebista publiko batek. Galdera, Miluzek zer suposatzen dau? Hitzetik hortzerak zer suposatzen dau? Azkanien, badauz hor, egon behar dien leio batzuk, gure gizartiek eskertzen dauzenak eta eskatzen dauzenak, eta egon behar dienak, eta plazer bat esango nuke euren parte izatea. Eta zer aldatu da Kikerekin, Kike Amunarrizekin aurkezten zenuen garaitik, lehen etapa horretatik, oraingo Miluzera? Bizitza oso bat pasa da. Aldatu gara geu, klaro, eskara bardinek, aldatu da gizarti, aldatu diz lehiakidiek, aldatu da telebista ikusteko erie, aldatu da edabideek zelan kontsumitzen dien, aldatu da dana, aldatu da bizitza dana, aldatu da testu inguru soziala, aldatu da testu inguru politikoe, aldatu da dana. Orduen barriro, hor gauz, esentzia mantentzen, saiatzen gara esentzia hori mantentzen, Miluze badalako esentzia bat, euskaldun izatiena, ondo pasatu nahia, umore hori, mantentzen du esentzia hori, behintzet mantendu nahi du, eta beste dana, barrizet aurrera. Jende askori entzun diot, aipatu duzu telebista kontsumitzeko era aldatu dela, asko itzuli direla, berriz ere familian, telebista aurrean jartzera Miluzegatik. Entzun dugu geupe eta esango neuke oso pozgarria dela, jendi etortzen dalako, albiste bat izaten moduen, batzen gara telebisten aurrien, bikotie 15 urteko semie eta 9 urteko alabie, eta esaten du. Oso iku esanaz, asoi baten bebai, danok telebista bakarraren bueltan egotie, orain, esan dakue bakotxak, beran geuzetako ez bakotxak beran geuzetan dabil, eta danok batutie, eta danontzat baliogarria izatie, nik esango nuke guretzat arrakastarako motibo batala. Lehiakide faltarik ez omen duzue? Ez da lehiakide faltarik zorionez, eta azte pozik gauzen. Oso lehiakide jatorrak dakuzelako bakizuzuk hori, mirari lehenengo pertsonatik, eta oso jende jatorra dator, humorez beteta eta asko eskertzen du. Txapelketa nagusiaren jarraipena egin zenuen, aurkeztu zenituen ETB-rentzat saioak, Jon Martinekin. Nola gogoratzen duzu, iazko urtea? Kariño askogaz, maitasun askogaz, batez beste oi hartzun eukizauen, eta agenti ekondino, orain pasan hastien, geratu nabikalien, esaten, ilaski eskerrik asko, da bezarkada bat emondoz tandra batek, esaten zema gozatu zauen geu ikusten, eta ze gustora inzauen jarraipen hori telebista bitartez, ezta? Azkan izuk zure lan egiten zunien holan eta jasotzen zunien hori, eta gero, plazer bat izan zela danontzat, Jonen azalpenak entzutie, Jonegaz konpartiti hori dana, maitasun askogaz gogoratzen dut, eta aztezina izango da lanetako bat izango da, zalantza bari nietzat. Eta zuk hori nola prestatzen zenuen? Hombre, argi dau, hor aditua bera dala. Orduen nire lana da apurtxuet, telebistako ritmoak mantendu, apurtxuet adiegon, zema jente egongo dan, bertsolari nortzuti zen, non jaio, zema txapel, horrelako datuek, nik itzen dutena da beti, asko irakurri, gaur ez dakit zemate egongo da, ez dakit nondik urtengo da bien autobusek, ez dakit... Udazkenean, Nafarroako eta Bizkaiko txapelketak jokatuko dira, ez dakit zema jarraituko dituzun, baina favoritoren bat edo baduzu? Favoritorik ez, gero kutsune bai. Nik hemen Rocky Zarran moduen maite dutez nik bertsolarizek. Neure gustukuek beti egoten nahian, aber zer esaten da zer egin, eta, esango neuke aurreko irabazleik oso gustora geratu nintzela. Bai batien eta bai bestien,
erakustaldia emonda, Nafarroko txapeldunek eta Bizkaiko txapeldunek kasu honetan, eta holtza gainin eta sabin indarra eta ganorie, honelako zeo zer ikusitxe barriro, oso pozik geratuko nintzen. Bueno, udazkenean ikusiko ditugu hoiek, Ilaski, eskerrik asko. Plazer bat. Gurekin izateagatik eta laster arte. Laster arte.